Kaixo, Gema Lizarralde naiz. Oarsoaldeko Euskara Batzordeak deitutako lehiaketaren berri izan nuenean, nire bizitzako bi pasio handi uztartzeko aukera ikusi nuen, euskera eta artea. Eta pixkanaka hasi zitzaidan buruan ideia bat sortzen. Xabier Leteren Izarren hautsa izeneko bertsoetako sustraiak eta enborrak hain zuzen ere. Euskeraren sustrai zaharrak eta hazten jarraitzen duten adar berriak gogorarazten dituzten enborrak. Urkiak, pagoak, aritzak, gaztainondoak. Epaimaiak nire lan hautatu du. Bustin beltz eta txuriz egindako enborzatia. Oso harro nago oarsoarrak euskararen sarien garaikur berria nire eskuetatik atera delako. Eskerrik asko eta zorionak aurtengo irabazlea.